Maiatzaren 21 eguerdiko ordu batean, asteasun iturri honen bueltan, asteasuko lehenengo iturri buelta apustua jokatuko da. Iturri buelta apustu hau, binaka jokatuko da, bikoteka alegia, eta izena eman ere alegin beharko da, bikoteka. Apustuaren helburua honako hau izango da. Iturri honi, ahalik eta azkarren, 20 buelta ematea. Horretarako iturri honek bi ibilbide ditu, bata barrukoa, iturriaren kontra doana, eta bestea berriz, iturritik apartexeago, zintaren kanpotik doana. Bikoteko partaide batek, iturriaren kontratik 10 buelta eman beharko ditu, eta besteak berriz, zintaren kanpokaldetik beste 10. Bien denbora gehituta, denbora honen ateratzen duten 4 bikoteek, finala jokatuko dute. Besteak kanporatuta geldituko dira. Finala irabazten duena, lehenengo iturri buelta apustuko txapelduna izango da. Eta lehen 3 sailkatuei sariak emango zaizkie. Horretarako, izena eman beharreko tokiak, asteasuko tabernak, edo udaletxe izango da. Udaletxera, goizez deitu, lehenengo apustu itzuli honegatik galdezka. Eta izena eman 943-6 telefono zenbakia. Egunean bertan ere, maiatzaren 21 igandez, 12:30 aurrera, izena emateko aukera egongo da. Beraz, animatu eta ea hementxe maiatzaren 21 iturri buelta honetan elkartzen garen.